Energia, seinaleak, zirkuituak, fluxuak. Handiagoa den zerbait pizten duten argi izpiak, eraldaketa piztu eta bidea argitzen duten sugarrak. Baina ez gara teknologiaz bakarrikari, ez da ohiko metaforei buruz ere. Aktibatzeaz ari gara, mugitzeaz, benetako balioa gehitzeaz. Enpresai transferentzia teknologikoa aktibatzen erreferente izateaz. Haien lehiakortasunean lagundu eta pertsonen bizitza hobetzeaz. Lurra ukitzen duen teknologiaz ari gara, zibersegurtasunetik adimen artifizialera, efizientzia energetikotik mekatronika teknologietaraino, zentro teknologiko bat gara, enpresa eredu jasangarri baten erakusle. Munduko langile talde kooperatibo handienaren parte. Mondragon. Beti sortzen, berritzen, startup eredu propio batekin. Orbik zibersegurtasunean edo inki adimen artifizialean bezala, helburu argiko proiektuak, aberastasuna eta enplegua elkartasunez sortzea, hemen, orain. Puntako 12 unibertsitate eta zentro erreferente baino gehiagorekin elkarlanean ari gara. Gure laborategi aurreratuenetan ezagutza, aktibo teknologikoak eta patenteak sortuz. Urtero 2 milioi eurotik gora bideratzen ditugu goi mailako ikasleak trebatzeko. Biharko erronka teknologikoen gidari izan daitezen. Teknologiak ez baitu mundua aldatzen. Teknologiaren atzean dagoen xedeak baizik.